Agerraldi hontara etorri zaretelako, eta bueno, internet bidez jarraitzen ari zaretenari ere, ongi etorri ekitaldira. Gure helburua, hor ikusten duzuen bezala irudietan, da Naturklimaren eraikin berriaren lizitazioaren berri ematea. Gaurkoan, gure gobernu kontseiluan hartutako erabakia da, eta beraz, Jose Ignacio Asensio diputatuak eta biok, horren berri eman behar dizuegu, eman nahi dizuegu. Guretzako egun pozgarria da, dakizuen bezala, Etorkizuna Eraikizek martxan jarri zuenean, bere estrategia, proiektu estrategikoak eta baita ere erreferentzi zentroak martxan jartzeko, horiek bide horretan jarraitzen dugu, eta kasu honetan esan dezakegu ja, laugarren proiektu estrategikoa daukala bere erreferentzi zentroa, honekin, laugarrena dugu martxan, eta guretzako, bereziki egun pozgarria da, horiek direlako urratsak, ez? Gure estrategia orokorrean urratsak eta urrats importanteak zalantzarik gabe. Dakizuen bezala, Naturklima da, baita ere, klima aldaketaren aurkako fundazio bat, eta fundazio horren esku egongo litzateke eraikin honen proiektua, eta baita ere, esan dezakegu ibilbide guztia garatzea. Eta esan dezakegu gainera guretzako azpimarratzekoa dela pandemiaren erdian martxan jartzen dugun proiektu bat dela. Beraz, horri ikuspegi hori ere ezin dugu ahaztu, aipatu, krisi soziosanitario oso importante bat bizi dugula. Eta hor, lehentasuna dutela batik bat, gaixotasunarekin, COVID-19arekin sufritzen ari diren familiak eta pertsonak, eta horiek ditugula gogoan. Beraz, hori, bijoakide gure elkartasuna eta gure besarkada, egoera larri honetan baina egia da baita ere COVID-19ak, ez dituela baztertu eta ez dituela ezabatu lehenik eta aurretik genuzkan arazoak. Eta batzuk gainera egin dituela bizkortu eta azeleratu. Eta esan dezakegu, adibidez, lurraren berotze prozesua eta baita ere aldaketa klimatikoa, hori fenomeno bezala eta arazo bezala ez dala desagertu. Eta bazirudien ere, ekonomiaren atzeratzea, geldiatze horrek, efektua izan zezakeela CO2 emisioetan, eta horrela izan du, estimazioak mundu mailan dira 4,2 eta 7,5 arteko jaitsiera izan dela, baina duela gutxi Nazio Batuen txosten batek zion horrek ez duela ekarri berarekin, CO2aren kontzentrazioa atmosferan jaistea, baizik hori, oraindik ere igotzen ari dela. Horrek kontzentrazio eta akumulazio efektu bat dauka, eta beraz, esan dezakegu pandemiaren erdian oraindik ere aldaketa klimatikoak jarraitzen duela, eta CO2 kontzentrazio arazo potolo bezala, mahai gainean daukagula sekula baino gehiago. Orduan, guk ja bere momentuan egin genuen, da Naturklima Fundazioa bera jarri zuen martxan, gero esango didazu, horrela Jose Ignacio, baina honekin egin dut irakurketa orokor bat, egin zuen azterketa bat, aldaketa klimatikoaren eragina Gipuzkoan, eta horren datuak aurreikuspen bat jartzen zuten, pixka bat, ezagutza mailan, ez? Eta esaten zena zan, azkeneko 50 urte hauetan, Gipuzkoan temperatura batez beste 1,2 gradun, igo zela. Orduan, horrek ja ematen digu kontua zein izan da azkeneko 50 urteko bilakaera, eta aurreikusten da, mende bukaeran, hogeita batgarren mende bukaeran, 3 eta 4 gradu artean igoko dela temperatura gure lurraldean. Eta esaten zen baita ere, adibidez, itsasoaren, maila, ez, igoko dela 50 eta 70 zentimetro artean. Horrek izugarrizko, ondorioak eta reperkusioa dauka gurean, eta ikusten dugun bezala horrek, esaten diguna da, guk daukagula, eskuartean arazo bat oso importantea, eta arazo horri, naturklimarekin besteak beste erantzun nahi diogu, eta, ari da proiektu estrategiko bat, estrategia bat, eta baita ere erreferentzi zentru bat, eta guzti horren berri, xehetasun gehiagorekin Jose Ignaciok emango digu. Gu garbi daukaguna da, proiektu estrategikoa izanik, hiru aspektu nagusiekin kudeatzen dugula beti, proiektu estrategiko oro Bata da elkarlana, sektorearekin, gizartearekin, gainontzeko erakunde guztiekin. Bigarrengoa da, afrontatu nahi dugu ekonomia berri batekin, da batik bat ekonomia zirkularraren kontzeptuarekin, horren inguruan jarri nahi dugu foko nagusia. Eta gero garbi daukaguna da eraldaketa energetiko bat bizi dugula eta hori indartu nahi dugula, eta nahi dugula baita ere Gipuzkoa arlo horretan izatea referentzia bat. Beraz, hiru kontzeptu nagusi horiekin nahi duguna da Gipuzkoaren berrikuntza ahalmen guzti hori hortara bulkatu eta lehentasun bezala ezarri eta hor, fokua jarri. Eta ikusten dugu beraz eraldaketarako behar dugun da ezinbestekoa dugun eraldaketarako Naturklima proiektu bezala funtsezkoa dala, hori izango dala gu daukagun palankarik importantenetako bat. Eta beraz, esan, gero Jose Ignaciok aipatuko duen bezala xehetasun gehiagorekin, dagoeneko ja Miramonen 2 urtez daramala ja fundazioak martxan. Proiektu bezala beraz 2 urte daramatza lanean, eta esaten nuen bezala ziur bideo eta laberen ondoren laugarren erreferentzi zentroa izango da bere espazio propioarekin. Lizitazioa gaurtik abiatzen dugu kontseiluan hartutako erabakia, eta esan, niretzako baita ere azpimarratzekoa, guk legealdi hasiera honetan egin genuela plan estrategiko bat 4 urterako, baina COVID-19ak behartu gintuela errebisio bat egitea. Eta errebisio horretan, bai susperraldi berdea, Europatik datorren referentziarekin, bai aldaketa klimatikoa, kontzeptu guzti horiek oraindik ere gehiago txertatu eta indartu ditugula gure plan estrategikoan. Horrek esan nahi duena da, proiektu honek lehenagotik zeukan importantzia areagotu egin duela, eta reflexio horrek eramaten gaituela benetan, bai berrikuntza berdea, bai ekonomia zirkularra, gure foru aldundiaren, bihotzean egotea, gure estrategi nagusiaren bihotzean egotea, eta horregatik Naturklimak proiektu bezala, importantzi berria dauka. Simplemente subrayar el hecho para acabar que estamos ante una cuestión que pese a que vivimos en este momento una alarma sociosanitaria de primer nivel, el COVID-19 nos lleva a un problema muy importante desde la perspectiva de la salud, pero lo cierto es que los problemas, los quehaceres, las prioridades que tenías establecidas antes de la pandemia no han desaparecido. Y yo diría que lo contrario, hay algunas cuestiones que han cobrado todavía más fuerza. Una de ellas es, efectivamente, el fenómeno del calentamiento de la Tierra, de la atmósfera y también, evidentemente, lo que está muy unido a ese fenómeno que sería el cambio climático que vivimos. Esas dos cuestiones, o en general, el problema medioambiental global que vivimos, nos lleva a establecer el proyecto de Naturclima en el corazón de la estrategia de la Diputación Foral de Guipúzcoa. La pandemia no borra el cambio climático, somos muy conscientes de que esos fenómenos incluso los acelera y por eso, como proyecto estratégico y también como centro de referencia, nos encontramos con uno de los proyectos más importantes de esta Diputación. Hablamos también de que la revisión del plan estratégico nos llevó a establecer la innovación verde y la economía circular como cuestiones importantes, muy importantes en el corazón del propio plan de gestión revisado y, por tanto, hablamos de un proyecto que tiene una grandísima importancia para la Diputación. Eta besterik gabe, José Ignacio, zurea da hitza. Eskerrik asko, ahaldun nagusia. Markelek ia dena esan du, ez? Baina nik azpimarratzekotan, zertarako sortu zen Naturklima aipatu du, Markelek, baina nik azpimarratu nahi dut, zer funtzio dauzkan, zer funtzio nagusi. Alde batetik, badakizue behatoki bat izango duela, behatoki horrek, eta ondo esan du, ahaldun nagusiak, jada eman du lehenengo txostena, zer eragina duen klima aldaketa gure, lurraldean, eta hori badakizue, nahiko, arduratsu egon behar garela eta nahiko kezkatuta ere, eta hortarako ezagutza ezinbestekoa da, eta ezagutza hori Naturklimak emango du. Ekonomia zirkularra, ardatz nagusia, zergatik, aldaketak egon behar dira, gure bizimoduan, baina baita ere noski gure ekonomian, eta gure ekonomia nola izan behar duen etorkizunean, hori ere bultzakada eman behar zaio. Eman behar zaio bultzakada, eta gure lurraldeko industriei eman behar zaie baita ere leku bat eta ezagutza bat hori, bultzada nagusia emateko. Eta hortarako sortu zen Naturklima baita ere. Eta azkenik, eta baita aipatu da, energia trantsizioa. Badakizue, Gipuzkoa oraindikan, badaukala, menpetasun handia, eta ia, ehuneko laurogei, kontsumitzen dugun energiaren ehuneko, 93a kanpotik etortzen da. Orduan badago lana egiteko, lurraldean, eta ondo aipatu da baita ere, hau pandemia aurretik erabakitako estrategia bat zan, etorkizunari zen, barruan, eta hori, esaten digu, eta oso ondo azpimarratu duzu, ez, hemen azelerazio bat dagoela, eta alde batetik, hori pandemia pasako da, nahiz eta, pandemian bizi eta hori egoera larria izan, baina klima aldaketa hor egongo da, eta klima aldaketari aurre egiteko azkeneko minututan gaudela esango nuke, eta hortarako nolabait horrelako tresnak behar ditugu, eh? Bien, no me voy a extender mucho más, os vamos a enseñar un vídeo donde se muestran las características fundamentales del edificio, pero sí quería, y muy brevemente, señalar para qué surgió Naturclima, que ya lo ha explicado el diputado general y yo lo he explicado hace un momento en euskera, pero sí quería decir que aunque hoy hablamos del contenido, perdón, del continente, que hoy hablemos del continente, evidentemente el continente va a tener mucho contenido y ese contenido también tiene que tener un continente adecuado para dar esos servicios que hay que prestar. Los servicios de observatorio, es decir, el informe cero que se presentó este verano por parte de Naturclima, creo que es ya un referente, en los 2 años de historia que ha comentado Markel, el diputado general, efectivamente ya ha presentado un informe que es referente con 85 variables, y yo creo que demuestra muy a las claras lo necesario que es tener un instrumento como esta fundación. Entonces el observatorio ya está dando sus frutos y todos los años hará una actualización de los efectos y los impactos que tiene el cambio climático en nuestro territorio. Un territorio muy vulnerable y, por tanto, el conocimiento es fundamental y el seguimiento es fundamental y las proyecciones a futuro es fundamental que se hagan anualmente. Será la base de la economía circular, evidentemente, y lo ha explicado perfectamente también el diputado general, junto con los agentes del territorio. Somos un territorio industrial, con grandes virtudes y con algunas necesidades. Y una de ellas es la transformación de esa industria en variables de economía circular. Y en ese sentido, Naturclima tiene que dar el apoyo, el conocimiento y las estrategias necesarias para que esa transformación se haga más fácilmente por parte de nuestra industria. Será un punto de apoyo fundamental, pero que contaremos, evidentemente, con esa parte de nuestra economía y de nuestra transformación económica a futuro. Y, por supuesto, también la transición energética, Como he comentado antes, tenemos una enorme dependencia energética en el territorio, tenemos que dar una transformación importante, tenemos que incorporar las energías renovables en nuestra actividad diaria, en el hogar, en las industrias, en la movilidad, y, por tanto, ahí tenemos un trabajo que hacer importante, Y también tendremos un centro de documentación y de investigación en la propia fundación. Por tanto, lo que estamos diciendo aquí desde la Diputación, y ya lo hicimos y lo ha explicado perfectamente el diputado general, es una fundación que surgió hace 2 años, que está dando sus frutos y ahora necesita que le demos el empujón definitivo para que tenga un afianzamiento en el territorio y así sea reconocido por parte de todos nosotros. No me voy a extender mucho más. Creo que es un buen día. Creo que las estrategias que dentro de Etorkizuna Eraikiz había lanzado esta Diputación se están afianzando, lo ha explicado perfectamente el diputado general, no me voy a extender ahí, pero también recordar que esta fundación va en Eskuzaitzeta, donde también va a ir Moving, que es otra de las grandes variables o grandes fundaciones que van a actuar en la transformación económica y esa parte de la economía verde y de respeto absoluto a la reducción de las emisiones que tan necesarias son. Y también, como todos sabéis, tenemos a todas las instalaciones de gestión de residuos. Por tanto, creo que es un centro importante, centro de referencia, como se ha comentado, que está en una ubicación estratégica del territorio y donde yo creo que el paso que damos hoy es muy importante. Yo, sin más, si queréis vemos el vídeo y luego atendemos las preguntas. Ez dakit bideoa jarri. Klima aldaketaren aurkako borroka mende honetako ingurumen eta politika mailako erronkarik handienetakoa da. Eta era berean, ekonomia hipokarboniko eta jasangarri baterako aldaketaren eragile izango da. Beraz, ezinbestekoa da Gipuzkoako gizartearen inplikazio maila areagotzea, eta bereziki, sare zabalagoa eta sakonago sortzea ekonomia eta industria sektorearekin, komunitate zientifikoarekin eta elkarteekin koordinatzeko. Horretarako, zentro bat sortu behar da trantsizio sozioekologikorako prozesua suspertzeko ekonomia berdearen testuinguruan, eta balio publikoa sortzeko, ekomerkatuan eragiteko ahalmen handia izango duena ekonomia zirkularreko irizpideak aplikatuta. Fundazioaren bidez, Gipuzkoan kaudimendun zentro bat ezarri nahi da, Estatu mailan eta nazioartean erreferente izango dena. Europako ospe handieneko bikaintasun zentroarekin batera jardungo duena. Eta lan talde eraginkorra izango duena, klima aldaketaren aurkako borrokaren balioekin bat datorrena. Esku hartze esparrua, Gipuzkoako ingurumena eta bizi kalitatea hobetzera xedatuko da. Eta behatoki, Circular Recycling Hub eta Renewable Energy Hub zereginak beteko ditu. Lau jarduketa ardatz izango ditu. Behatoki bat sortzea, berotze globalak Gipuzkoan duen eragina aztertzeko eta kontrolatzeko. Ekonomia zirkularra sustatzea, birziklatzearen industria eta ekonomia berdea bultzatuta. Energia berriztagarrietan oinarritutako eredu energetiko baterako trantsizioa egitea. Dokumentazio zentroa eta prestakuntza gela abian jartzea. Gipuzkoako Klima Aldaketaren Fundazioak eraikin berezi bat izango du 2020garren urtean. Sorrerako helburuekin bat datorrena eta Euskal Autonomia Erkidegoan erreferente izango dena. Eraikinak sorreratik Passivhaus delako kontzeptuari jarraituko dio, zeina Alemanian 80ko hamarkadan garaitu baitzen eta energia kontsumo gutxiko etxeen bilakaera bat den, non esate baterako ez den behar berokuntzako sistema aktiborik. Batez ere eguzkiaren berotasunetik, bertan bizi diren pertsonengatik eta hondakin airea berreskuratzetik hornitzen baita. Egoitzak ez du energiarik kontsumituko. Eraikuntza eta hirigintza irizpide jasangarriei jarraituko die eta energia berriztagarriak izango ditu oinarri. Material berdeak edo birziklatuak erabiliko dira. Birziklapenaren eta berrerabileraren bidez bigarren mailako materialak erabiltzeko ideiarekin bat etorriz. Lehen mailako baliabide naturalak ez murrizteko, ekonomia zirkularrak adierazten duen bezala. Era berean, irisgarritasun eta mugikortasun jasangarrien printzipioei jarraitzen die. Eraikinaren sotoan, aparkalekua, zabor eta birziklatze gelak eta galdarak egongo dira. Beheko solairuan berriz, bi espazio egongo dira. Batetik, audioruma, 150 pertsona hartzeko lekua izango duena. Dokumentazio zentrua, gela virtuala eta erakusketa aretoa. Bestetik, bi suspertze portu nagusien, Circular Economy Hub eta Renewable Energy Hub, coworkingera eta startupetara xedatutako espazio bat egongo da. Eragileen topaleku, elkarlanean aritzeko eta proiektuak sortzeko gune. Eta proiektuak erakusgai jartzeko showrooma izango da aldi berean. Horrez gain, bilera gelak ere egongo dira. Lehenengo solairua, aurrekoa bezala, bi zatitan banatuta dago. Eta bertan daude, alde batean, fundazioko teknikarien bulegoak, eta bestean, erakusketa aretoak eta areto balioaniztunak, dagoeneko abian dauden proiektuak jasotzeko. Terrazan estalki berde bat izango du ura hartzeko, baratza eta energia instalazioak. Besteak beste, panel fotovoltaikoak. Azkenik, aipatzekoa da eraikinaren atzeko aldean dagoen lorategi botanikoa, eraikinaren CO2 atxikitzeko eta horretarako lagungarriak diren landare espezieak hazteko egokitua. Bai. Bueno, ba, ikusi duzue, ez dakit informazio nahikoa den, baino galdera baldin badaude, lasai galdetu eta erantzungo dugu. Bueno, ikusi duzuen bezala, bueno, zero emisio eta zero energia kontsumo izango du? Eta, bueno, passive house kontzeptu hori nolabait, hemen, bueno, nolabait, hori da, garrantzitsua da? Bai, galdera bat zegoen, ez? Ez da. Ez dago lotuta honekin, orduan horregatik, beratu eta norbait <laughs> egingo zuen galdera naturklimari buruz, bestela, Olano jaunari da galdetzeko. Ez badaude. Vale. Sí, perdón, Por poner sobre un poco de orden. Igual preguntamos primero sobre esto, si hay más Sí. preguntas lo dejamos para el final, si no os importa. Sí, Vale. Está en Escusaicheta y está en la zona del complejo medioambiental y de las 4 plantas de tratamiento de basuras. ¿A qué distancia? O, bueno, en el mismo área, en los Altos de Zubieta, en Escusaicheta, al lado de las instalaciones, sitúenoslo un poco dentro de lo que conocemos ya el complejo, las instalaciones de GHK. Pues... Sí, por situarlo geográficamente, si conocéis Escusaicheta, sabéis que se está ya así... Tenemos ahí la planta de biometanización y la planta de tratamiento de escorias. Está también la planta de, en estos momentos, donde se está construyendo Otis Tardoya. Si conocéis un poco la construcción, pues está al lado, y también al lado irá, o cerca, digo al lado porque bueno, tiene mucha dimensión, Escusaicheta sabéis que es el polígono industrial más grande que va a tener Guipúzcoa y donde va a haber un desarrollo importantísimo, ¿no? Y por lo tanto, pues va a estar en esa zona, Luego, si queréis, creo que tengo un plano por aquí, si no se os facilitará, Pero bueno, la ubicación es aproximadamente esa, Otis Tardoya, la planta de biometanización estaría en un lateral, la planta de, perdón, la Fundación Naturclima. Creo que la licitación han dicho que se ha aprobado hoy. ¿Y cuándo se publica? Porque luego está el plazo para presentación de ofertas. ¿Se Sí. publica mañana? Se publicará esta semana, en principio, Se ha aprobado hoy en el Consejo de Gobierno, se publicará esta semana. Plazo de licitación se irá allá para enero. 30 días desde publicación y esperamos que para el mes de marzo aproximadamente esté adjudicado. Es un poco los plazos que estamos manejando. Son plazos razonables. Para que os hagáis una idea, el plazo de construcción previsto es en torno a 24 meses, 22, 24 meses será ese entorno. ¿Alguna novedad con respecto a la planta incineradora que iba a estar? ¿Había algún ¿Perdón? tema? Si hay alguna novedad con respecto a la planta incineradora de residuos, había algún tema administrativo pendiente y iba a estar, se suponía, resuelto para finales de este mes, ¿no? ¿Cuándo puede empezar a funcionar ya a todos los efectos? Sí, bueno, ya cambiamos de tercio, ¿no? No sé si había más preguntas por otro tema. Bueno, lo voy a contestar, ya que se ha preguntado, pero bueno, habíamos dejado eso para el final. Pero bueno, sabéis que se resolvió, como era un problema administrativo, como algunos habíamos comentado, pues en 24 horas se resolvió el trámite correspondiente y en estos momentos pues ya tenemos ese permiso que sabéis que afectaba exclusivamente a la distribución de la energía generada, Solamente afectaba eso, no afectaba al funcionamiento de las plantas, sino a lo que he comentado, ya lo comenté el viernes mismo en rueda de prensa en esta misma sala. En cuanto al inicio de operación, pues será los próximos días, Es probable que tenemos una reunión esta tarde, es probable que conozcamos ya el detalle. Simplemente los permisos están completos y lo que sabéis que falta, el acta de inicio de operación, lo que significa es que los técnicos y la dirección de GHK evalúe que se cumplen todas y cada una de las garantías correspondientes al contrato y cuando eso esté sin presiones de ningún tipo, dicho sea de paso, cuando eso esté con el visto bueno de la dirección y técnicos de GHK, pues lo daremos a conocer y el propio diputado general y yo pues daremos comienzo, daremos, no sé si no será una inauguración propiamente dicho, porque no corresponde en la situación que vivimos, pero efectivamente daremos a conocer ese hecho y a partir de ahí, pues evidentemente entrará en funcionamiento ordinario y se cumplirán todos los preceptos que estaban previstos en el contrato. 2020. Los próximos días. Perdone, pero que quiere, cuando dice que va a entrar, que entonces entrará en pleno funcionamiento ordinario o el inicio de operación y que ustedes lo van a anunciar, eso quiere decir que a partir de cuando lo anuncien y eso se produzca, empezamos a pagar. Exacto. Más claro se puede. Porque en estos momentos sabéis que está funcionando con, di algunos datos el viernes, no me voy a repetir, pero es verdad que bueno, pues ahora solamente falta que en este momento el Consorcio de Residuos de Guipúzcoa dé el visto bueno a que se cumplan todas y cada una de las, como he dicho antes, de los preceptos y garantías que establece el contrato, más allá de las autorizaciones, licencias, etcétera, etcétera. Todo eso ya está cubierto, lo que queda es ahora que los propios técnicos y dirección de GHK, como he dicho antes, pues evalúe que todo está, se cumplen todas esas garantías, que muchas son que no tienen nada que ver ni siquiera con el funcionamiento, ni siquiera con las licencias, tiene que ver con otro tipo de conceptos que figuran en ese contrato, complejo como sabéis que es, pero bueno, eso será los próximos días. 2020 seguro. Euskeraz mesedez? Oain esan duzuna. Bai. <laughs> Bai, esaten nuen bezala, bueno, Zubietako azpiegiturak, kasu honetan, tratamentu mekaniko biologikoko planta eta balorizazio energetikoko plantak, ja, bueno, lizentzia guzti ditu, baimen guztiak, eta bakarrik falta zaigu, bueno, kontratuak esaten dituen bermeak betetzen duen erabat ala ez. Bermeak ez dira ez funtzionamentua eta ez lizentziak, baizik eta kontratuari dagokion beste prezeptuak edo beste kontzeptuak aber betetzen dira. Hori GHK esango du, seguraski hurrengo egunetan, eta hortik aurrera, bai Markel eta nik ezagutzara emango dugu, eta nolabait, bere funtzionamentu arruntan, hasiko da, Zubietako azpiegitura guztia. Bai. Asensiori mesedez, joan den astean esan zenuen argindarra balorizatzen ari dela Zubieta eta sortutako energiaren 80% argindar sarera bidali dela. Baina kazetara besti batzu diote Red Eléctricak esan duela ez duela jaso energia hori. Zer duzu esateko? Bai, nik ematen ditudan datu guztiak G H K-ak esandakoak eta emandakoak dira. Alde horretatik, datuak eman nituen. Oker ez banago esan nuen, ia 4 milioi kilobatio ordu banatu direla, argindarraren sarean bidez, eta hori daukat esateko? Besterik gabe, hori eginda eta hori hala izan da. Ez dakit zer esan duen Red Eléctricak, nik ez daukat datu hori, baina nik esan ditudan datuak dira G H K-ko teknikariak emandako datuak. Erderaz errepika dezakezu, mesedez? Sí, los datos que facilité yo el pasado viernes son datos que están facilitados por parte de GHK y sus técnicos, ¿no? Lo voy a repetir, hablo de memoria porque no tengo el dato concreto, pero creo que eran en torno a 4 millones de kilovatios hora que ya se habían distribuido por parte a la red eléctrica, ¿no? No sé lo que ha dicho la red eléctrica española, no tengo ni idea. Nosotros los datos que facilitamos son los que dice GHK y sabéis que todavía una cosa es, que puede ser eso, una cosa es que se esté cobrando o se esté obteniendo ingresos por esa vía y otra cosa es que en el periodo que estamos se estén generando energía y eso es lo que está sucediendo. La planta ha funcionado con bastante normalidad, ¿eh? Entonces, por tanto, la generación de electricidad y energía en estos momentos ha sido de ese importe y eso es lo único que tengo que decir. Por cierto, eso lo que significa es que es una planta, como no puede ser de otra manera, de valorización energética, donde se utiliza, digo, para los que no lo saben, se utiliza los residuos de la fracción resto que llegan a la planta de tratamiento mecánico biológico, recupera materiales, lo que queda de ahí se utiliza como combustible para generar energía y eso es lo que está haciendo planta. La planta va a generar 160.000 megavatios hora año de energía, ¿eh? Eso es lo que va a hacer esta planta y por tanto tenemos que sentirnos muy orgullosos los guipuzcoanos de que nosotros con nuestros residuos, en vez de mandarlo a un vertedero, que ya no mandamos nada a los vertederos, precisamente lo que hacemos es valorizar todo lo que podemos valorizar y generar energía en la medida que se pueda generar energía, como se pasa en este caso, ¿no? Yo me desvío un poco del tema de la incineradora, voy más con hostelería para usted, señor Olano. Bueno, ya ha visto que llevan toda la mañana aquí los hosteleros. Tienen reunión del LABI esta tarde, la situación está mejorando, como se puede ver en los datos. Entonces, dos preguntas. Primero, ¿cómo ve usted esta situación? Y si ve factible una reapertura de la hostelería cercana. Bueno, lo primero que tengo que decir es que yo soy muy sensible con la situación que se está generando como consecuencia de la pandemia en el ámbito económico y especialmente en el ámbito de la hostelería. Tendría que estar ciego para no ver el problema que se ha generado y, por lo tanto, soy muy sensible ante esta situación. Lo segundo es que las deliberaciones de LABI parten sobre todo de los informes técnicos que establece el ámbito de salud, el Departamento de Salud. Y por lo tanto, bueno, pues puestos esos datos sobre la mesa, haremos una valoración general y tomaremos las decisiones. Yo no me voy a adelantar en ningún caso a esa situación porque realmente tenemos que esperar a que estén sobre la mesa los datos de salud, que son los que realmente nos llevan luego al debate y a la toma de decisiones, ¿eh? Euskeraz, mesedez? Euskadi Irratientzako. Bai, bueno, lehenik eta behin esan beharra daukat, pandemia honek, sortu duen egoera batik bat osasun arlokoa dela, ez? Baina danak dakigula horrek ekonomia arloan sortu duen eragina baita ere oso negatiboa izan dela, eta nagusiki une honetan sektore batek bizi duela hori lehenengo mailan, ez da bakarra, baina importantzia handiarekin da hori izan da ostalaritza, eta nik garbi esan beharra daukat ni oso sentibera naizela sektore horrek bizi duen egoerarekin, eh? Eta egia da baita ere, LABiko bilera daukagula gaur, eta bilera horretan oinarrian izango duguna da batik bat informe teknikoek ematen digutena, ez? Osasun sailak egingo du bere analisia, bere balorazioa egingo du, hortarako dago baita ere batzorde tekniko bat LABiren baitan, eta guk txosten horiek ezagutu ondoren, egingo dugu gure debatea, gure elkarrizketa, eta hortik aurrera hartuko ditugu erabakiak. Ni nijoa aurretik nire balorazioak mahaigaineratzea, oraindik ere informazio hori ez daukadalako. Azken galdera bat Naturklimari buruz, zeintzuk dira eraikina eraikitzeko epeak, noiz espero da Naturklimaren egoitzaren ateak irekitzea? Ez dakit aurretik aipatu dudan, baina, bueno, epeak, esan bezala aste hontan publikatuko da lizitazioa, gaur onartu dugu eta espero dut hemendik ostiralera hori ja publikatuta egotea. Epeak 30 egun eskaintzak egiteko. Martxoan gutxi gora behera onartuko da, o adjudikatuko da, eta epeak 22, 24 hilabetekoak izango dira. Orduan, 23an, hasieran, espero dugu ja irekita edukitzea. Hori izan galdera, ez? Ez dakit nahikoa dan. Bueno, esango duzu bestela. Oso ongi, besterik ez baldin badago, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko.